Merkataritza ordutegi hauei dagokionez, turismo handiko eremu izendatzeko adierazpena jakinarazi da. Eta gune horiek hiru dira Bilbon. Alde batetikan erdigunea, hau da Abando, Indautxu eta Garellano bitartean dagoen erdigune hori. Bigarren eremua Alde Zaharra, hau da Zazpikaleak, eta hirugarren eremua Deustura dagokio. Eta adierazpen honen bitartez, irailaren bostean ez dira erabat liberalizatuko merkataritzako ordutegiak Bilboko udalerri osoan. Gainera, neurri honek gune horietan, aipatutako hiru gune horietan, askatasunez irikitzeko aukera ahalik eta gehien murrizten da. Eta denbora aldi jakin batean bakarrik, denbora aldi horretarako bakarrik balioko du. Denboraldi epe hori izango da 2015ean uztailaren batetik abuztuaren 31 bitarte. Hau da, uda garaiko bi hilabeterako bakarrikan izango dira.